Horrekin argizariak beste aukera batzuk emateizkizu, osea, volumenak egiteko aukera emateizzu. Eta gero ja argizari hori egiten duzu funditu. Ados. Eta berak usten duen utxune horretan sartzen duzu zilarra. Zilarra, eta atatzen da pieza zilarrean. Bi teknika horiek erabiltzen dituzu edo eskuz erramintekin edo argizariarekin? Argizariakin, hori da. Eta antzematen da ze teknika, bukatuta ikusten duzunean pieza antzematen da ze teknika erabili duzun? Hori nik dakit, baina jendeak, hori ez du antzematen, hori hitz egiten dezunean teknika desberdinetaz, tailerran etortzen den jendea erramentak ikusten geditzen da txundituta, realako gauza batzuk oso ez ezagunak, ez? Daude gauza asko, daude martilloak, daude junke bat, dago sopletea, dago laminadora bat, daude erraminta asko erabiltzaitu. Txikilea zara, baina artisaua peto-petoa, bai? Bai, profesio bat da. Hori da. Profesio bat, bai. Lanbide bat, bai. Eta nola dago, ez egoeratan dago lanbide hori? Ziku? Bueno, garaiak aldatu dira, ni behintzat, klaro, gaztea naiz, ez dut beste referentzi bat, ez? Lehengo garaiko referentziak ez ditut. Gogoa asko ditut eta horrentaz bizi naiz, baina beti bitxigileak, lehengo bitxigileak esaten dute ez dela leno bezala, beti esaten da leno bezala ez dela, ez? Ez da errenta. Ez da berdina, klaro, gero ere globalizazio mundu honetan kanpotikan gauza asko tortzeia, ez? Eta hori kompetentzia fuertea da, bai. Baina nire apostua da, nire gauzak egitea eta nire firma edo nire esentzia hor dagoela eta hori transmititzen da eta jendea gustatzen zaio. Osea, ikusten da gustatzen zaiola eta hori ateratzen da horrela. Badirudi, azkeneko urteotan pieza originalekiko badugula, ez? Atxikimendu berexia edo, ez? Zu bezala aritzen direnak, edo behar bada ez zu bezain artisau, baina bai pieza originalak egiten dituztenek arrakasta ematen du, ez? Badutela, ez? Bai, gaur egun hori bilatzen da, ez? Beti desberdintasun bat edo originalidade hori bilatzen da, ez? Eta jendeak tonpatzen duenean, hau, ikusten da, ez? Beste xarma bat dauka, ez? Eta hori jendeak bilatzenen nahi da hori, ez? Erropa erostean, edo bitxiak, edo altzariak, edo zer gauzetan. Beti, jendeak gehiago bilatzen du hori, bai. Halare, orain krisiare antzemango zenuten, pentsatzen dut? Bai. Ni lehengo urtetik honea, bai. Osa, ja urte batetik, bai, nahitzen da. Jendea gehiago pentsatzen du, bai. Bueltak ematen dio asuntoe gehiago, eta bueno, haber gabonetako, usten du gabonetako. Bai, orain izanen duzu, garai fuertea edo, ez? Bai. Gabonak dia, fetxa garrantzitsua, bai. Opari bat egiteko, bueno, iruditzen zait ideala, opari ideala, norbaiteko opariren batekin nahi baldin mait, olentzero entzuten ari baldin bada, ez? Ez dakit, baten batola berexiko zenuke, hola, azteko edo... A ber... Denak iruditzen zaizkite derrak. Bida, hau da, Mexikon ikasi nuen teknika bat. Da, harri naturala, eta harri naturala. Ez, olaxe. Ez nahi zongiari, hemen. Ez nekien zeintzegoen pintxatuta eta asmatzen egin nintzen. Bai, da teknika bat ikasi nuela egiten, eta segitzen dute egiten, asko gustatzen zait, holako lana egitea. Osa, da gauza bat ez naizela aspertu. Bai, ze polita da. Bai, gustatzen zait, ikaragarri. Da, hau dago josita bezala. Bai, hori da, ez dakit ikusten den, baina hemen dauz, bai, harria josita, hori da, zilarreri josita, ez? Gero ere zilarrari ematen diot bukaera brillo matea. Hori da ere bere izteazuna. Bai, hori da, zilar matematia da, nire gustatzen zaidan bezalakoa. Brillorik gabea, ez? Bai, brillo... Beste brillo ezagutzen den brillo hori zilarrean, nire ustez pixkat hotzagoa da, honek bero gehiago, goxotasun gehiago dauka, matea eta hori erabiltzen dut. Bertzere materako txiko dugu? Gero hau zilarra eta gero urrea ere, detaiak urrearekin ematen dut. Bai, ikusiko da, ze kamarak behi da. Gusten duzu, detailetxo horiek hor, urre detailetxo horiek. Hau hemen txaiarriko dut, begira ze polita. Eta gero... Jo, ze opari polita guain, egu berritako, Bai. Eta gero? Hau da argizariakin egiten dutena. Bale, hau bertze teknika erabiliz, ez? Hori da. Egira hori jarriko dut.
Ze polita. Hau da... Hau purrat, oteiza, ez? Oteizana, hori da. Utxunea, Ze albafio. polita. Bira, hauxe gehien gustatu zaidana. Bai, Ez, utxunean dagola dena. hori da. Ez, dago utxa, Baina bete-betea. Betea, hori da. Ze polita. Bueno, eta etxean pentsatuko dute, bai, baina hauek garestiak izanen dira. Bueno, originala izateak badu, ez? Eta gainera eskuz eginda, eta zilarra izan da, noski badu bere kostua, Bai, ez? garestia, segun eta nola ikusten duzu. Nondi begiratzen den, gauza guztiak bezala. Baina, bueno, nik dituten